Naia, gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra. Gaur, maite dugun Santurtzi eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta desioak bildu ditu. Denon bizitzak erdigunean jarriz, elkar zainduko duen herria da gure naia. Herri antolatu eta borrokalari bat izatea da gure naia. LGTBI askapena egia izango den herria da gure naia. Zerbitzu publiko duinak eta euskaldunak izatea da gure naia. Etxe bizitza eskubidea bermatuko duen herria izatea da gure naia.